berdea gara gu, bela bezala, berdea gara gu. Urdina gara gu, itxasoa bezala, urdina gara gu. Gu gara gorria, gorria gara gu, odola bezala, gorria gara gu. Maiteago horia, bien artean ferdea sortuko da. Ezkerra, eskuina, ibel edo aintzina, bakoitzak bere bidea, berarentzat omena. Kolore, koloretan gustu guzia, denontza ez dira berdina. Kolore, koloretan gustu guzia, denontza ez dira berdina. Amaia, jorekin maite mindua, zoritxarrez arantxara, jonen amodioa zen lastima. Alboan beti dauzkat, baiona eta baiolat, eta nik maitatzen dut Amaia, mundua gaizki egina da. Kolore, koloreta gustu guzia, denontza ez dira berdina. Kolore, koloreta gustu. Zeta! Kandinsky! Badakizuen orden Kandinsky? Kandinsky oso ume alaia zen. Non jaio zen Kandinsky? Errusia jaio zen. Badakizuen zertzuen gustoko Kandinsky? Pintatzea, margotzea zuen gustoko. Bai? Eta Kandinsky triste zegoenean nola margotzen zuen? Iluna, kolore ilunez margotzen zuen. Bai? Eta pozik zegoenean? Kolore askoki margotzen zuen. Bai? Egun batean Kandinskyri zer gertatu zitzaion? Erori zitzaizkion. Margoak. Eta zer sortu zuen? Bere artelan abstraktoa sortu zuen. Bai? Bai. Eta koloreak nahastu zitzaizkion, eta artelan abstraktoa sortu zuen. Ze polita, Bai? Beste egun batean, zelaia pasioan zijoala, ze ikusi zuen? Behi bat. Eta behi bat margotu zuen? Ara! Behi hori bat da! Eta Kandinsky zahartu zenean nola joan zen? Zerura. Horrea gora zeruraz, da? Bai. Bai, eta zerura zenta joan zen? Artelan asko margotzera. Bai, eta bere artelanak orain non ikusten ditugu? Museoetan. Bai? Eta ala bazan, eta ez bazan, sarra dira? Ala bazan. Eta irten da dira? Horrezako plazan.
nago hori